Azkeneko 9 urteetan, Urnietako udaleko zinegotzi kargo izan duen Miren Martinen atazari gara. Berak nolabait ere berari agurra emateko unea, garaia, ordua iritsi zaigu. Arrazoi pertsonalak medio Mirenek udaletxean egindako lanari amaiera itxi zaiola erabaki du, eta ondorioz gaurko izango da, momentuk denen, zinegotzi moduan udaletxe honetan izango dugun azkeneko eguna. Eskerrak eman, urte hauetan erakutsi izan duzun lanerako, lankidetzarako, elkarrekin egoteko jarreragatik, doa joengatik, nolabait ere esan bezala bai elkarrekin lan egiteko, elkarri laguntza emateko, elkarri babesa emateko beti hori izan zaitugu, eta izaten jarraituko zaitugu, hori ere badakigu, eta egia esan da oso horrago dezurekin egondako urte hauetan eta elkarrerako erakutsi duzun doai guzti horiengatik. Eta, benetan nire esker, eta hemendikan aurrera azten zaizkitzun bizitza berri horren inguruko, zorterik eta oparoena nolabait eskatu nahi nizueke. Florentino eta Mikel, nire esker, mandako aukeragatik, eskerrik asko lideratu ez duten lista hauetako parte izatea eskatu izanagatik, emandako konfidantzagatik, eta taldekide guzti izan zoragarriak zehar dela eta esperientzia mundial izan dela zuekin egotea. Asko udaletxeko langile guztiei, Mikel, zuk esan zenuen bereziki gizartekintzakoei beraiekin pasa ditudalako ordu gehientsunak eta asko lagundu diatelako eta erraztu diatelako hemen egindako lan guzti. Elkarteei eta herritarrei baitaren parte hartze handia dutelako danean, lan handia egiten dutelako herriagatik eta beraien elkarlana ezinbestekoa izan dalako eta garrantzitsua izan dalako lortutako lan hortan, eskerrik asko. Gainako taldeetako kide guztiei barkatu gaizki esandakoak, indakoak, gaizki ulertu, eta eskerrik asko baita ere zue guztiei eta aurretikan pasadien guztiei, momentu batzutan bat egin dugulako, beste batzutan kontra, baina argi daukatelako, udaletxe honetan, udaletxe honetatik eta maiuntatik pasatako guztik helburu bakarra dagoela elkarrekin dela Urnieta eta Urnietarren guztien hobe behar. Zerterik honen hau dizuet, bai Manueli detorkidean honetan eta baita ere zue guztioi eta erretar guztioi, hain egitea dugun Urnieta honi lana eskaintza batikan eta ingo dezuelako, dakiteako. Y muchas gracias, de verdad. Todo lo que hemos tenido ha sido pues distintas opiniones políticas, pero personal. Desde luego que te quede que no hemos tenido nunca nada, ni vas a tener por mi parte ni por la de nuestro grupo. Y nada, desearte mucha suerte en tu nueva vida y que nos seguiremos encontrando por Urnieta. Egia esanik, horren dara, beratzi urte ezautu zitudan, orduan niri gobernu edo teatoratu itzen, azuri oposizioan, diferentzi, nik uste honestidade osoarekin diskutituta debatitu izan dugula, eta hori eskertzekoa da, nola bate, giroa xamurtzen laguntzen duelako, nahiz eta diferentzia izan. Nik uste dut jarraipen zintzoa egiten duela oposizioan ziren garaian eta orain gobernuan zauden garaian ere, nik uste dut zure aldetik binitin agerpen guztiak izan ditugula gure lana behar bezala egin izateko eta hori eskertzekoa da, oposizioan dagoenean eta gobernuan dagoenean baita ere. Bietan ez dut zaitut eta nik uste dut relazio personal egokia izan dugula, nik horrela uste dut behinetik, nik horrela interpretatzen dut, eta beste gehiago hori genez, sorte hona izan,
pentsatzen dut herrigintzan jarraitu duzuela modu batera edo bestera, benen hori ez da errezko izaten ezkutatzen. Eta, suertean, eta zorionak bizitza berri. Bakarrik, nire atzirikariak zurekin pasatut, eta beti prest egontzera laguntzeko, eta bai momentu honetan, ez honetan, izan ditugulako, baina nire.